Gaur, Iruñeko Udalplaza honetan, Sare eta Etxerateko ordezkariokin batera, datorren ostiralerako, ekainaren 30erako, Iruñeko kaletan antolatu dugun Etxera Kalejirarekin bat egiten duten beste hainbat eragile ere badaude. Alegria de Iruña, Aldapa, Launika, Lajarana, El Bullizio, Armonia Txantreana, Irrintzi, Mutiko, Sanduzelai, Rotsapea eta San Fermin Peñen ordezkariak esate baterako. Edo eta ELA, LAB, SK, STEILAS, IRU, ZNT, ZGT eta ENES sindikatuen ordezkariak. Eta baita ere, alde zaharreko gazte mugimenduko ordezkariak Matalaz eta Zabaldi beste askoren artean. 24 urte baino gehiago eman ditugu urruntze politikaren amaiera eskatzen, ankerra eta gizagabea zelako. Baina urruntze politika hori gainditzeak ez du berekin ekarri euskal presoen eskubideen urraketaren amaiera. Etxerako bidea oztopatzen duten salbuespen neurriak eta eskubide urraketak arau direlako oraindik. Etxean nahi ditugu, etxera, bai, etxera. Horregatik dain garrantzitsua etxera aldarrikapena kalean ikusaraztea eta ozen aldarrikatzea elkarbizitzan aurrera urratsak emateko konponbidean jarri behar dugula preso, ieslari eta deportatuen auzia. Etxera bai, etxea nahi ditugu. Eta helburu hori errealitatea izan dadin denok behar zaituztegu. Zentzu honetan, datorren ostiralean arratsaldeko 8:00 Sarasate pasealekutik abiatuko den Etxera Kalejiran parte hartzeko deialdia luzatu nahi diogu Iruñeko jendarteari. Kalejiran zehar, Joaldunak, DJa, Txaranga, Txalapartariak, Mila eta Idoia Joterak, Mintxo eta Martin Bertsolariak eta Fermin Valentzia hariko dira besteak beste. Animatu beraz, zatoz gurekin ostiral honetan eta bete ditzagun Iruñeko kaleak festa eta aldarrikapenez. Eskerrik asko denei, denak etxera.